Afasiaz hitz egiten dugunean, hizkuntza arazoez hitz egiten dugu. Burmuineko lesio baten ondorioz gertatzen diren hizkuntza arazoez. Kausa nagusiak bi izaten dira, batetik buruko traumatismoak, hau da, buruko kolpeak, eta bestetik iktus edo garun odieteko istripu deitzen direnak. Orduan, normalean lesioak ezkerreko hemisferioan gertatzen dira, eta oro har esan daiteke burmuinean hizkuntzaz arduratzen diren eremu eta sareak kaltetu egiten direla, eta horren ondorioz hizkuntzan arazoak gertatzen direla. Arazo horiek askotarikoak izan daitezke. Gerta daitezke ekoizpenean, eragiten aldiote ekoizpenari, edota ulermenari, ahozkoari edota idatzizkoari, keinu hizkuntzen kasuan ere azalera daitezke, elebidunen kasuan edo eleaniztunen kasuan gerta daiteke hizkuntzak bereiz mantentzeko gaitasun hori ere kaltetuta gertatzea, eta oro har esan daiteke ez dagoela sintomatologia bera erakusten duen bi pazienterik ez dagoela. Hizkuntza arazoei dagokienez, oro har esan dezakegu ez dagoela hizkuntza arazoek ez dietela eragiten modu global batean hizkuntzaren osagai guztiei, ezta? Esanaiari, hotsei, morfosintaxiari, hau da, esaldiak egituratzeari, eta bar. Adibide zehatz batzuk aipatzearren, adibidez oso ohikoa da hitzak aurkitzeko ezintasuna izatea, ezta? Hori afasiko gehienetan azaleratzen den hizkuntza arazoetako bada. Esate batera, nik kamera esan nahi dut, eta ez zait etortzen kamera etiketa hori. Ez nik badakit zer esan nahi dudan, eta gai naiz deskribatzeko zer esan nahi dudan hori, alegia, mi puntaren fenomenoa esaten zaion hori oso ohikoa da adibidez afasian, bai? Hori nolabait hiztegiarekin lotutako arazo bat aipatzearren. Maila morfosintaktikoari dagokionez adibidez, agramatismoa deritzon sindromearen barruan oso ohikoa da aditz jokatuekin bereziki arazoak izatea, ezta? Eta adibidez, euskaraz ikusi da aditz jokatuak, aditz laguntzaileak ezabatzeko joera, esate batera, esan beharrean begira eseritzen ari da, eta gero jandu, eta ez dakiz zer, jaten, eseritzen, edo jan, eseri, edo horrelakoak alegia isiltzea, informazio gramatikala daramaten aditz laguntzaileak, eta horrelakoak. Bestetik, hotsei dagokienez ere, adibidez, askotan gertatzen da, hots batzuen ordez, beste batzuk ekoiztea, adibidez, aulkiaren ordez, ailkia, bezalakoak, alegia, askotako hizkuntza arazoak gerta daitezke, maila diferentei eragiten dizkietenak, eta hizkuntzen ezaugarrien araberakoak ere badirenak. Elebidun edo eleaniztunek bi sistema edo gehiago dituzte, bizkuntza sistema, orduan burmuineko kalte horiek eragiten aldiete bati edo gehiagori, ezta? Ikerketek erakutsi dute, arazoak ez direla beti agertzen hizkuntza guztietan, alegia. Gerta daiteke, hizkuntza horietako batean arazoak agertzea eta bestean arazorik ez agertzea. Edo gerta daiteke, hizkuntza horietako batean arazoak larriagoak izatea beste hizkuntzan baino, ezta? Bestetik, hori gerta daiteke lesioaren ondorengo lehen unetan, ezta? Kalteak modu diferentean eragitea, bati besteari baino gehiago. Baina bestetik dago berreskuratzearen, ezta? Berreskuratzean ere gerta daiteke hizkuntzetako batean azkarrago gertatzea berreskuratze hori eta hobeto bestean baino. Dena dela, oro har ikerketa askok erakutsi dute ohikoena izaten dela bi hizkuntzak kaltetzea antzera, larritasunari dagokionez, eta bi hizkuntzak berreskuratzea antzera. Baina badaezpada ezinbestekoa da eta komeni da hizkuntza guztiak xe aztertzea. Bestela oharkabean pasa daitezkelako hizkuntza arazoak. Mintzatzeko gaitasuna berreskura dezaken norbaitek, ez da erresa badiezko ezozko borobil bat ematea galdera horri. Hainbat faktorek eragina dutelako, ezta? Batetik lesioarekin loturikoek, esate batera lesioaren kokagunea, lesioaren tamaina, lesioaren larritasuna bera, ezta? Lesioaren larritasuna. Bestetik pazienten adina zein den, eta bestetik berreskuratzearekin edo berreskuratzean eragina duten faktore guztiek. Adibidez, tratamendua zein hizkuntzatan egiten den, zein maiztasunez egiten den, ze tratamendu mota egiten den, bai? Bestetik, zein den pazienteak lesioaren ondoren nagusiki erabiltzen duen hizkuntza, bai? Oro har ikusi da erabilera dela aldagairik nagusienetako bat hizkuntza berreskuratzean eragiten duena. Zenbat eta gehiago entrenatu hizkuntza bat, orduan eta errezago hizkuntza hori berreskuratzea, ezta?
Horrez gain ikusi da hizkuntza bate elebidunen edo eleaniztunen kasuan hizkuntza batean berreskuratzen duzun horrek laguntzen aldizula beste hizkuntzan ere berreskuratzen, ezta? Naiz eta faktore asko kontuan hartu behar diren eta bar. Orduan oro har, bai ikusi da paziente batzuek asko berreskuratzen dutela, eta ia oharkabean ere pasa daitezke zenbait hizkuntza arazo, arrasto moduko batzuk gelditzen aldira, baina ia oharkabean gelditzen dira, eta beste paziente batzuen kasuan askoz ere gutxiago berreskuratzen da, eta hizkuntza arazo larriek irauten dute, naiz eta terapia egin, eta bar.